Kaixo eta ongi etorriak Bertze behin unat magazinera, gaur maiatzaren 10. eguna dugu, asteazkena, eta gaurkoan elkarrizketa aski interesgarri bat izanen dugu hementxen platoan, gaurkoan Tiburtzio Arrastoa. Bastandarra, Doneste ben bizi da aspalditik, bera izanen dugu hemen platoan pilotaz solasean izan ere atzo bertan aurkeztu zuten Euskal Pilota izeneko liburu mardula, 2 edizio ezberdinetan, bat, arruntagoa, jende gehienarentzat, eta bertzea edizio askitxukun bat kolekzionistentzat, garestiago hau, baino oso fina, larruz egina eta bar. Pilota, bera, bere zentzu zabal guzian jorratu dute liburu honetan, Tiburtziok egin du testua, eta bertan 17 kapitulutetan zehar, pilotaren mundua, Euskal Pilotaren mundua, aztertu dute modalitate hainbatetan, asilaxoatik, pasakara, Euskal Pilota, eskuzko pilota, modalitate handana bat, frontball eraino iritsi arte, hausen nazioarteko federazioan onartu den azkenekoa. Tiburtziok kontatuko digu pixka tontaz, zer den liburuan jorratu dutena eta zein den baitere, pilotaren historia. Guzti hori baino lehen gaitezen, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1808 urteko maiatzaren 10ean Baionan Espainiako Fernando Zazpigarrenak koroarako zituen eskubidei uko egin zien. 1933an naziek milaka liburu erre zituzten jendaurrean Berlinen. 1950 urtean SEAT, Sociedad Española de Automóviles de Turismo, automobilgintza enpresa sortu zen. Fiatek hasierako kapitalaren 6% jarri zuen. Eta 1960ko maiatzaren 10ean Triton urpekari atomikoak munduari lehen bira eman zion Urrazpian. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko museoek museoen nazioarteko eguna ospatuko dute jasangarritasuna eta ongizatea lemapean. Nafarroko kolektibo ezberdinek etxebizitza duina aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute larunbaterako. Landabengo industrialdera sartzeko errei berri bat eraikitzeko obrak lizitatu ditu herri lanen zuzentaritzak garraio publikori lehentasuna emateko. Pasaden astean Santakaran gertatutako istripu hilgarria salatu dute sindikatuak Nafar gobernuari neurriak har ditzala eskatuz. Ekainaren 10ean euskera Nafar guztien ondarea dela aldarrikatuko da Iruñan. Unea izeneko kartelak iragarriko ditu San Ferminak 2023an, Raúl López Martinek egina, herri bozketan emandako 6.242 botoetatik 30%, lortu ditu. Trafikoaren eta bide segurtasunaren aurkako 4 delitutik 3 alkoholaren eraginez gertatu ziren apirilean Iruñan. Haur eta lehen hezkuntzako ikaslek naturarekin lotura positiboa sortzen ikasi dute eskolako baratze ekologikoen udal programaren bidez. Gaur jarri dira salgai Sanferminetako pilota partiduetarako sarrerak. Guazen baitere agenda kulturalarekin. Asteartean gaur bertan, Josean Agirreren Zuei, Fraeun, 2 emakume liburuaz arituko dira uharteko irakurle taldean. Joan Atxegak dinamizatuta atxaldeko 6:30 plazaldeko 15. gelan eman izena liburutegian diote. Asteazkenean, hauteskundeak Nafarroan agertoki politiko konplexu baten gakoak hitzaldi hori izanen dugu Katakraken. Parte hartzaileak, Juan Cruz Lakasta, Euskal Herri Erratiko zuzendaria, Amaia Alvarez, Nupeko irakaslea, Ibai Fernandez, Diario de Notiziaseko zuzendaria, eta Joserra Senar, Berriako kazetaria. 7:00 erran bezala Katakraken. Hortzegunean, Azien liburutegia proiektuaren gaiari buruzko ipuin kontaketa Ventura Ruiz Gomez narratzailearen eskutik. San Frantziskoko liburutegi publikoan atxaldeko 6:00, 4 urtetik gorako haurrentzako jarduera sarrera librea edukiera bete arte. Larun batean, Kondestable Zibiboxean, 8:30 6:30 aurrendako sormen gunea Tokio Arroxa lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte lehengai
beren marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormenak garatzeko eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Kantaldia Jan Michel, Beda Xagar, Mikel Arotze eta Michel Etxekoparren eskutik Kondestable jauregiko patioan eguerdiko 12etan. Baitere euskara ofiziala aldarrikatzeko manifestazio orokorra deitu dute Iruñean goizeko 12etan baluartetik. Eta Ibilbedi taldeak Goldea kaleratu berri duen diskoa aurkeztuko du Nafarroako Antzerki Eskolan atxaldeko 7etan. Igandean, herri urrats izanen dugu Senperen, 9etan Hegoalde ikastolatik autobusa aterako da. Eta ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen, lerroburu nagusian, milaka nafarrek hipoteka sinatzearen gastuak berreskuratu ahal izango dituzte. Auzitegiak foru berria aplikatzen du bezero bati 950 euro itzultzen dizkion epai batean. Gastuen erreklamazioen preskripzio epea 30 urtekoa izanen da. Argazkian San Ferminetako kartel lehiaketako kartel irabazlea ageri da eta izenburuan entzierroak San Ferminak iragarriko ditu. Raúl Lópezen Instante kartelak 6.242 boto lortu ditu eta horrekin garaipena. Berri gehiagotan, abeltzainek animaliak sakrifikatuko dituzte lehorteagatik elikagairik ez badago eta Feijok eta Abaskalek kanpaina eginen dute igandean Iruñean. Diario de Navarran, osasun arloko profesionalen aurkako erasoak gora egin dute Nafarroan, horixe lerroburu nagusian. Azken urtean, 588 erregistratu ziren, aurreko aldian baino 119,5 gehiago. Argazkian, San Ferminetako kartel irabazlea eta izenburuan, Instante irabazlea. Raúl Lópezek irabazi du San Ferminetako kartel lehiaketa eta berri gehiagotan Diario de Navarran, Tafaiago hautagaiek saihesbidearen bigarren zatia egitea eskatzen dute. Baitere, etako 54 kondenatu EH Bilduren hautagai dira maiatzaren 28rako. Gara egunkaria puntu erdi baino ez ditu bereizten EAJ eta EH Bildu Gipuzkoan. Gipuzkoako lehia izanen da bihar eguerdian hasiko den kanpainaren puntu beroetako bat. Argazkian berriz Palestinako zenbait aur leihotik begira izenburuan, Israelen bombardaketek gutxienez 15 hildako utzi dituzte Gazako zerrendan. Berri gehiagotan, epaimahai batek Trump zigortu du kazetari bati eginiko sexu abusuagatik. Ikastolen elkarteak zehaztasuna eskatu dio lege berriari eta bortxatzailea bikotekidea denean zigorra txikiagoa izaten da, horixe, bertze berri bateko lerroburua. Berria egunkarian, berri nagusian, Frantziako justiziak katalana debekatu du udaletako osoko bilkuretan. Auzitegi batek ebatzi du Ipar Kataluniako herriko etxeetan katalanez aritzea konstituzioaren aurkakoa dela, frantsesaren nagusitasuna urratzen duelako. Soilik itzulpenetan erabiltzeari utzi dio atea irekita. Argazkian Trump agertzen da eta izenburuan Trump erruduntzat jo dute sexu abusuak egiteagatik. Epaimahai batek Estatu Batuetako presidente ohia zigortu du Jean Carroll idazleari $5 milioi kalte ordaina ordaintzera. Bortxaketa akusazioa baztertu egin dute. Bertze berri batean, Israelek 15 lagun hil ditu Gazan eta ez erantzuteko ohartarazi die etsaiei. Eta Euskal Herria irratiarekin akituko dugu, berri nagusian, Nafarroako kolektiboek etxebizitza duina aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute larun baterako. Iruñerrian etxebizitzaren prezioak 132 egin du gora azken 5 urteetan eta Nafarroan 142. Klase sozial pobretuenen bizi baldintzen okertzearen aurrean, hobekuntzak ekarriko dituzten berehalako eta epe luzerako neurriak eskatuko dituzte. Alboko berrian Marta Diez Antxoengo EH Bilduko alkategaiaren hitzak. Gobernantza kooperatibotik abiatu nahi dugu herritarren beharrak egokiago asetzeko. Eta azkenik, hasi da tombolaren muntaia Sarasate pasealekuan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena ipar partean tarteka zaparradaren bat, eta hegoaldean hodeiak eta urdinguneak izanen ditugu. Araban eta Nafarroan erdi eta hegoaldean,
Hodeitza nahiko zulatuta agertuko da, tarteka urdingune zabalak gailenduz eta zaparrada bakanen bat bota badezake ere oroar ateri egonen da. Ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da eta arratsaldean antzemateko moduan ibiliko da eta eguneko temperatura maksimoetan ez da gora behera handirik espero. Kantauri isurialdean berriz ostarteak goi hodei trinkoagoekin tartekatuko dira eta tarteka zaparradak botako ditu, sakabanatuta eta ugariagoak izanen dira ekialdean. Ipar-mendebaldeko haizea eta maksimoak 20 graduren azpitik geldituko dira. Hortzegunean euri gehiago, batez ere egunaren bigarren zatian. Zaparradak sarriago botako ditu, bereziki Kantauri isurialdea, baino Arabako eta Nafarroa erdialdeko zenbait puntutara ere iritsiko dira. Temperatura maksimoak balio berdintsuetan edo koskaren bat beherago geldituko dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin, batez ere kostaldean eta Ebro ibarreko zenbait tokitan. Zeruan hodeigune trinkoak gailenduko dira, batez ere Kantauri isurialdean eta hegoaldean giroa zertxobait argiagoa izanen da. Atzo zehazki, liburu hau bera aurkeztu zuten Navarra Arenan euskal pelota baska izenekoa, Tiburtzio Arrastoak idatzitakoa, baina baitere baditu bertze ilustrazioak eta bertze kontuan dana bat, oraintxen xehetasun gehiagorekin ezagutuko duguna, hain zuzen ere, Tiburtzio beraren eskutik, gure baiaran bastan bidasoa ingurutan aski ezaguna, pilotaren munduan ibiltzeagatik eta zehazki laxoaren sustapenean hor izen ezagunetako bat dugulako eta kasu honetan badatorkigu liburu batekin euskal pilota izenekoa eta bertan jorratu du, bera kontatuko dugu orain pilotaren mundua, ez bakarrik eskupilota, ez bakarrik laxoa, baizik eta modalitatean dana bat, ikuspegi historikoarekin eta pentsatzen dut materialen eta sorkuntzarekin eta kontuan dana batekin. Edozein kasutan, horta solasteko erran bezala, Tiburtziorekin gaude gaur, beraz, atxaldeon Tiburtzio. Baita zuire ere, atxaldeon. Mil esker gurean egoteagatik, Tiburtzio. Ertegin nuen, liburu hau atera duzuela. Bazinuen gogoa, holako zerbait idazteko? Bai, berez, hau da nire zeirarren liburua, eta baina Joseba Urretabizkaiat, editoreat eta arrazilariat, Tolosarra bera, proposatu zidan orai dela denbora bat, nahizuela, edo errantzidan nahizuela liburu bat, pilotari buruzko liburu bat txaleratu, ez da. Orden, lehenbiziko gauza galdetzen duzuna da, ja ze enfoteman, ze ikuspuntotik, ez da. Izaten alda historia, edo izaten aldire modalitateat, edo pilotariat, edo partidat, edo hainbertzea gauza, ez da. Ez, berat errantzitan, orotorrean, nahizuela pilotari buruzko liburu bat, baina orotorrean, hau da, denat elementu guztiak hartuz, ez da. Bueno, erranion baietz, eta horrela hasi ginen. Nit idatzi du testua, berat egin ditu arraztiak, eta editatu ere bai, erran duten bezala, eta bueno, hau da maitza. Zenbat denbora gandu galdetzen albadatzute liburu hau egiteak? Egitea, nire uste gehiago kostatu dela formatoa egitea, formatzea, gehiago ez, ez da errateko hola denbora, urte bat inguru edo hola ez. Claro, gero arraztiak aterata adibidez, bakotza moldatu behar duzu bere kapituluan eta hori kostatzen da geixo, ez da. Baina, idatzita ez aizu berat kostatu, ez? Zure kasuen bazinuen lehenagotik lan zerbaitin. Bai, banuen informazioa, banuen materiala, bildua, eta, gero pixka bat ere, bai, hemeroteketan eta artxibotan, eta pixka bat beti behiratu behar duzu. Eta, baina, niretako ez zait, sobera zaila gertatu idaztea. Hortxen, euskal pilota,
obra hau erranen dugu, badugula, ez da bakarrik liburu bat, nik uste dut badela hori baino zerbait gehiago, ez da? Eta, hain zuzen ere, edukian sartu aitzinetik, badu berezitasun bat, eta da, atera dituzuela, ez da, bi formatu, bi edizio mota nola baitere, eta hemen erakutsi ezaguzu Tiburtio, baduzue bat, nik erakutsi dudan, hausen, liburua, erran dezakegu, de bolsillo ez da, baina bai jende arruntarentzako, eta bertze bat, aski edizio txukuna, konta iguzu. Bai, erran duzu bezala, hau da, edizio arrunta, normalean saltzen den liburua, ez da, eta bertzeo berriz da, ja, bibliofiloen dato, kolezionisten dato, eta errabe dut oparitzeko edo instituzioen dato edo, edo zeinetan erosten aldu, ez da, noski. Baina, hau da ja pixka bat, da hor taja baten barrenean, pilota bat da rama horre bai, hau dena da larrua, pilotak egiten diren larrua era abilidu hemen eta hau eta noski, eta paperare bai, papera da honat, azalat ere bai diren lodiak, eta, letra... Pergaminozko paperak irakurri dut baiten? Bai. Baina ez zen Egiptoko afera edo... Ez dakit, baina... Hemen ere bai. Hemen ere bai omen da olako papera, ez? Egiptokoa papiro. Papiro. Baina, errarai dut bi edizio egin direla, eta aukeran dago, suposatzen du, noski, arrunta hau aizeria salduko dela, hau baino, baina beti ere, kapritxoak edo norbaiten nahi badu, hemen dago. Hoi, arron pilotazaleak edo arron liburuzaleak direnen dako, ez? Bai, erran duen bezala bibliofiloak eta kolezionistak edo oparitzeko, ez da? Oparion bat egin edo ez da, baduzu aukera egiteko. Orrialde gehiago ere batu, gainera. Bai, orrialde gehiago, eta gainera arrastiak ere bai, daude ditu arrasti gehiago, eta haundiak batzutan ere bai, baina, nire uste, liburu arronta hori, edizio arronta hori nahikoa dela, pista bat ikusteko, edo pilotari buruzko gauzat ikasteko edo ikusteko. Sentsazio ona liburuarekin, nola gelditu zara? Bai, tonten. Arron tonten gelditu gara, nik uste momentu zarrera ona izan duela, atzo zuterran duzu bezala aurkeztu genuen hemen Iruñan, Navarra arenan, eta hor jende hauniz bildu zen, pilotariak, ero instituzio eta politikoak, noski, politikoak, eta... Gainera, hori kampaina, noski, eta komunitabideak ere bai, eta gero jende batzuk ere bai, eta, konte. Eta hasi da jendea interesatzen, ja non saltzen den, non eskuratzen alduten, eta bar, eta kontent, Non eskuratzen aldugu, orai aipatzen duzula? Eran dut eta arrazilaria, Joseba Urritabizkaia, Tolosarra, horre badu editorial bat, Sibarit editoriala. Orden, Sibarit editoriala bertan, edo berak ez dakit, momentu zuan itean ez dakit non banatuko dituen, ze liburu denetan banatuko dituen, baina hasti da Sibarit editorialera deitzea, edo mezua bidaltzea, edo nahikoa da horreri. Era dezut, oa egiten nik uste, gainera ez dela banatzen hasi, baina aste honetan bertan ja banatuko ditu liburu denetan. Hortxen, liburu aukeratzeko aukera izanen dugu, baita ere gainera aurkezpena aipatu dugu atzokoa, baina Kasino Ostatuan, Gaztelu plazan dagoena, ere eginen duzu aurkezpena, maiatzaren 17an, eta gero baita ere Tolosan aipatzen zenidan lehenago. Bai, joan den astean aurkeztu genuen Abadiñon, Euskal Pilota Federazioko eroitzan, gero atzo errandugun bezala hemen Navarra arenan, Hortzila nien dugu Tolosan, Tolosako udaletxean, datorren astean astiazkenean hemen Kasinon, Iruñeko Gazteluko plazan dagoen Kasinon,
Eta datorren astelenean inenduru Madrilen, Euskal Etxean eta Nafarren Etxean, eta Barcelonan ere bai inenduru gauza bera, Nafarren Etxean, han inenduru aurkezpena ere bai. Beraz, bueno, ezautzera emateko liburua, baituru hori, aukera, edo... Hortxe, hitzordu batzuk liburua ezagutzeko. Guk ere ezagutuko dugu orai pixket, jakin nahi dugu zer mami duen horrek, beraz, Tiburtzio. Lehenik eta behin galdetu nahi dizut, uste dut hasten dela liburuarekin zuzendu okertzen manaiz, bereizketa batekin, ezta? Joku zuzenak eta ez zuzenak, nola da? Bai, liburua 17 kapitulotan dago banatua, eta bi lemizitoa eta kapitulotan, erranduzu bezala, daude joto zuzenak eta joto ez zuzenak, bleto jotoak. Hor desberdintzen dire zer diren joto zuzenak eta joto ez zuzenak. Joto zuzenak, noski, zaharrenak, baina gutien ezautzen direnak, eta gainera, ere bai, leku gutxitan praktikatzen direnak, ez da? Nik ulertzeko, Tiburtzio, joko ez zuzenak dire frontona, badutena frontis bat erabiltzen dutena. Eta joko zuzenak, adibidez lasoa, euskal pilota dituen 4 espezialitate horiek, lasoa, bote luzea, pasaka eta errebotea. Badatizue, lasoa, bote luzea eta pasakan baztan maldarretan jotatzen dena, eta errebotea berriz iparraldean, eta Gipuzkoan, Bilabonan eta Zubietan. Eta pasata ere bai, jotatzen da batez ere iparraldean, Eskularretin, eta baztan maldarretan ere bai, urtero antolatzen duruan eta Estreparetako frontoian eta Txapelketa, iparraldean Trinketetan jotatzen da, eta gero errebotea bote luzea eta lasoan berriz plazan, plaza librean. Hoi dire 4 joto zuzenak. Eta joto zuzenak, bleto jotoak, hor badire badatiru, gaur egun hainbertzi indar duten eta espezialitate dire, hoi bai ezautzen direla, batez ere eskupilota, ez da? Eskupilota, remontea, eta zesta punta, pala, eta bar. Orden hor, aipatzen dire ere bai joto zuzenetan, adibidez nola kontatzen den, ez tantoz bat, 2, 3 eta bar, baizik eta jotoz, 15, 30, 40 eta urrengoa jotoa. Eta aipatzen dire ere bai, noski zein diren modalitate, bletoen espezialitateak, ez da? Bai frontoian jotatzen direna, trinketean jotatzen direna, plazan jotatzen direna, arkupetan jotatzen direna, ere bai, eta bar. 2 lemizitoa eta kapitulat hori buruz dire. Tiburtzio, hemen euskal pilotaz solasten gara, baina gero nola den historia, euskal pilota, ez dakit, ez da hemen txampiñoi bat bezala sortzen, baizik eta omen dator, zu badakizunik baino iso be, Frantziako joko batetik, pilota erabiltzen duen joko batetik, beraz, hortik tiraka galdetu nahi nizun, zeri deitzen aldiogu euskal pilota? Bai, euskal pilotak erroa edo sortzen da zure bezala erdi aroan. Frantzian batez ere, Europan, baina batez ere Frantzian jotatzen zen Jeu de Paume. Badatiru eta aintzineko zibilizazio horietan, Egipton, Erroman, Grezian, eta ere bai, bazirela pilota jokoak, baina euskal pilota sortzen da erdi aroan Jeu de Paume. Jeu de Paume, baziren orden ere 2 modalitate, Kurt Paume, horiek monasteritan eta arkupetan eta horrelako eroitzetan jotatzen dena, eta gero Long Paume, aire librean, plazan, gur jotatzen dugun bezala. Eta gero, pixanaka, euskal pilotak hartu zuen Jeu de Paume edo joko hoi, euskal pilota bihurtu arte.
Eta erran behar dugu, euskal pilotak duen modalitaterik autoktoena, dela laxoa eskularrua sartu zelaik. Hori 17-18 mendean gertatu zen, eta, bueno, gero aipatzen da hemen ere bai, nola aldatu zen joto zuzena, joto bleto jotora, estreparatako frontoiak eta sortu zirelaik, tresna berria, txistera sortu zirelaik, hemen lehenbizitu hemen zenperen, gaintxitir eta asmatu zuen txistera, gero asmatu zuten txistera handia, zestapuntako txistera, eta gero ja aztenik erremonteko, ez da. Eta, bueno, evoluzio hau eta aldaketa horiek eta aipatzen dire hemen. Beraz, nahi pentsatzen nuen pilota soroetan, nolabait ere hor hasten dela pilota eta gero iristen dela plazara, baina ez da derrigorrezola, zeren ez? Jede pomau igual, haietzen da ez, plazan eta erabiltzen da arkupetan eta bar, baina bai badu ez, presentzia berezia pilota soroa. Egia da pilota sorotik plazetara jausten dela pilota, baina pilota soroek gainera gehiena ja desagertu dire. Eta pena da pilota soroak ondarea delatoz, ondarea, eta hartzaiak eta biltzen ziren, eta batez ere irandetan, edo zein lunetan, ez da, eguna pasatzeko, bere rato libretan eta jostatzeko, eta eguna pasatzeko, ez? Eta pena da, bueno, eta plazetin gauza berdintzua gertatu da. Garai batean, herri guztiek bazuten bere plaza pilotan aitzeko. Baina pixanaka desagertu joan dire eta gaur egun plaza gutxi gelditzen zaiziru. Eta hori da dugun bertze arrisku bat, gelditzen diren plazak desagertzea. Guk han bastan eta mandaretan ikusi dugu azken urteotan nola plaza bat edo bertze desarte da, eta tristena da edo maturrena da, plaza bat desagertzen bada, jokoa bera, laxoa edo boteluzea edo pasata edo errebotea desagertzen dela herri horretan. Horregatik, ez da, erakunde guztiek hartu behar urte kontzientzia hori pilotaren inguruan dauden elementu material guzti hauek konserbatzeko, ez da. Ba hortzen, deialdia baita ere kontserbatzeko espazio horiek, espazioak kontserbatzen duelako gero, joko hauek. Galdetu nahi izun baita ere, Tiburtzio, pilota, ez? Ze joino galdetu behar nizun? Gelditu nahi xurien. Bueno, aipatzen alditugu kapituluak, Bai, galdetu behar nizun. Baina, justo galdera nahi nizuna. Bai, orai, torri zei. Bai, Tiburtzio, galdetu nahi nizun, pilota izan zen garai batean, hemen, ezagite Euskal Herrian edo behintzat eremu batzuetan, ezagite, joko ezagunena edo joko jokatuena, pentsatzen dut herri kirolak egonen zirela eta lako zerbait, baina, seguraski ere futbola eta lakoak ez zauden hain zabalduak, eta erran dezakegu pilota zela, ez, bere modalitatez berdinetan, hoixen, ez, joku nagusia. Bai, justu, 19. mendeko erdialderaino edo azken hamarkada bat arte, pilota zen joko nagusia, eta ez bakarrik Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpora bai, nonai, Andaluzian eta Kastillan, Madrilen, Valentzian, nonai harrapatzea edo ikusten aldituzu la calle de la pelota. Eta zen, joko gaur egun hainbertze indar duten kirolak gero sortu ziren, noski. Eta erraduru, 19. Erdialderaino edo, gainera, joko zuzena.
zen nagusia. Oainiten ez zirelatoz txisterat eta gainerako tresnak sortu, ez ziren noski bertze modalitate horiek, parental kontrako modalitate horiek sortu, eta estrenpatero frontoia, azken 1870 urte inguru hortan sortu ziren edo ugaritu ziren, ez? Eta, orden ja, joto zuzena, Laxoa kaso honetan, gure zonaldean, Alduidezen, Baztan, Maldarretan, Bortziritan, zokoratuak dituzenan. Gu beti zokoratuak. Bai. Frontonak, eta beraz joko zuzena, zergatik erranen zenuen sortzen dela edo, ez? Nondik ateratzen dago, zergatik hasten dire aldatzen joko eta frontoiak egiten? Bai, alde batetik sortu zirelatoz tresna berriak, txisterat. Txistera, lehenit txistera txitia, erranduko bezala zen beren, eta orden aldi berean frontoiak, estrenpatero frontoiak, eta orden gero tresna horiek joan ziren aldatuz, txistera txitia, txistera handia, erremontea, eta gero ere bai hasi ziren jokalari edo pilotari profesionalak, eta zesta puntara jera beralaxe edatu zen mundu osoan, eta bertzetik eskularruak, Laxoan edo Pasatan erabiltzen diren eskularruak garestiagoak eta pisutsuagoak ziren, txistera beti da harinagoa, jokoare bai biziagoa, eta hori izan ziren faktore batzuk eta aldatu zutena, edo joko zuzenatik, joko bleto jokotara. Hemen zalantza bat iburtzio, aipatzen direz, kapitulo handana bat ditu liburuak eta horra aipatzen dire, modalitate ezberdin hauek, ez? Pasakatik hasi eskupilotara, ez? Erremontera, hainbertze, galdetu nahi nizun, horietako zein erran dezakegu dela euskal pilota? Ez dakit denak diren, baina, egia da aldi berean, ez? Eskupilota bera, edo behintzat antzeko modalitateak jokatzen direla munduko bertze tokietan. Orduen, ez dakit hor noiz erran dezakegun ez? Hau euskal joko bat da. Nazioarteko federazioak, pilota federazioak, onartzen ditu eta gainera txapelketa ofizialetan eta hor sartzen ditu modalitate pila bat. Ez da? Batzuk polemika sortu dute, adibidez orai sartu dutena, aztena sartu dutena frontball, fronten izare bai dago, euskal modalitatea bezala. Claro, batzuk diote, hori ez dela euskal pilota, ez da. Baina, bai nazioarteko federazioak, Espainiako federazioak eta noski federazio guztiek onartu erindi dituzte, eta orden horiek ere aipatzen dire hor liburuan. Berretzetik badire paradoja batzuk, adibidez guk erran dut bote luzea. Plazetan jokatzen dena, eskuz, luzera, Laxoa bezala, arraiak, kontatzeko modua, da gauza bera, jokoaren kontzeptua ere bai, baina adibidez, beste herrialde batzutan, Valentzian, Belgikan, Holandan, Frantziako iparraldean Pitardian, Italian, Ameriketako hainbertze herrialdetan, jokatzen dute boteluzean bezala, Laxoan bezala, eskuz. Eta erraten dugu, zeratik horien ez dire euskal pilotan sartzen. Eta dire, berdin-berdian, aldatzen da pilota kasu batzutan, txikiagoa, beste batzutan berriz haundikoa. Erra nahi dut, kasu horretan, Valentzian dute jarrez modalitatea, eta gainera, eta erran dut, antolatzen dituzte munduko txapelketan, eta
Belgikako eta Holandako eta, bueno, horietin, eta ez dire euskal pilotan sartzen. Haien jatorria ez da euskal pilota? Berdin-berdina. Jedepon. Jedepon. Erdi... Garatzen da, modu ezberdinean toki ezberdinetan. Bueno, pensa esalun tenisan. Ez? Tenisa ere bai kontatzen da jorroz. Ez da, 15, 30, tenisa ere bai sortu zen erroa zainak hor ditu. Erdi arroan. Gertatzen den zena, izan zena, tenisa joan zela lero iparraldera, eta eman zioten berze, profesionalizatu zuten, eta, baina, hor dago, Tiburtzio, euskal pilota modalitate ezagunena, segura eski Euskal Herrian eskupilota da, baina ez dakit hori nazioartean ala den. Hau da, nazioartean euskal pilota modalitate ezagunena, zesta punta da? Bai, ala da, orai, gaur egun esku pilota da, eta batez ere telebistari esker. Ezagunena, hemen, ez da. Baina ez da hori beti horrela izan. Garai batean, hasieran, hemeretzigarren azken urtetan, zesta punta zen ezagunena, mundu osoan, gainera. Hemen, Amerikan, Asian, Afrikan ere bai jotatzen zen, Europako berze herrialde batzutan ere bai, profesional pila bat ziren, orden zesta punta zen. Gero erremonteak ere bai hartu zuen, batez ere hemen, Gipuzkoan eta Nafarroan, sekulako indarra. Hemeretzigarren bukaeran. Ez, hori pixka bat berandoan, horreiraren erdialdean. Eta, gaur egun, esku pilota, eta ematen du hortik kanpo ez dela deus. Ez? Eta, baina, guk zorionez modalitate zahar hauek konserbatu ditugu, eta, hor daude, naiz eta ez ezagunak, baina biziri daude. Zer du eskupilotak, Tiburtzio? Zeren, aipatu dugu telebista, baina, erremonte eta zesta punta ere telebistan, ikusi ahal izan dira eta erabiltzen dire. Baina eskupilota da ezagunen, ez dakit nondik heldu den unen arrakasta, ez dakit den jokoa bera mantxuago delako, ikusgarriago, errexago igual segitzeko. Profesionaltasuna. Enpresa profesionalek hor egin dute estruktura bat eta hori, eta gero sartu da telebista, eta gaur egun badakigu ze indarra duen, ez da? Eta horren kontra ezin dugu deus egin. Ez badu ETB zerbait egiten. Hortxean, uzten dugu mai gainean, sugerentzia. Tiburtzio, kontu gehiago aipatzen dituzunak liburu honetan, aipatzen genuen, kapitulua handitz eta beraz gai handitz. Bertze bat, ez dena hain ezaguna akaso publiko zabalarentzat, guretzat, da emakumeek ere izan zutela bere parte hartzea edo bere tokia hemen, euskal pilotan. Bai, ematen du orai eta emakumeek, eta hala da, hartu dutela pilotan sekulako indarra, ez da, batez ere eskuz aitzen direnak, baino hamarkada haunitzetan izan ziren raketistak, pilotari profesionalak. Profesionalak eta gizonezkoek baino gehiago irabazten zutenak. Baina, garai hartan, horietaz ziren 1900 eta 20. urtean hor, eta 1900 eta 1970 arte izan ziren profesionalak. Ameriketan ere bai ziren. Baina, garai hartan, badakigu emakumeak nola ikusten ziren, eta beraiek ere bai lotza zuten, erratea zirela pilotariak, eta Madrilen, Barcelonan, Espainia osoan izan ziren profesionalak, Ameriketan ere bai, eta baina orain arte ez ezagunak izan dire, orain hasi dire pixka bat eta
ezautzen liburuak idazten, omenaldiak hartzen, eta baina ematen du orai, ikusten dugu telebistan, emakumeak estu pilotan eta harritzen gara. Bai, emakumeak ere pilota, baina beti da nit izan dire bai emakume pilota, eta hemenetzigarren mendean ere bai. Raketistak, frontenis moduko zerbait izanen zen? Bai, hoize. Baina, erabiltzen zuten larruzko pilota, eta sekulako arrarazta, frontoiak bete-beteak, eta, horrela. Frontenis aipatu dugu, hau ere agertzen da liburuan, ez dakit zein den laburrean behintzate frontenisaren historia, noiz hasten da, ez dakite, zabaltzen eta bueno, zergatik? Batez ere Mexikon hasi ziren, eta historikoki munduko txapelketetan, eta mexikarrek irabazi dituzte txapelketan gehienak. Baina, gero munduko txapelketan sartu zuten Frontenis, eta orden edatu zen. Valentzian eta Kanaria zen, betidanik izan du arrakasta handia, hemen baino handia ba, baina berez, Mexikon hori. Bertze kasua da, adibidez, Xarea Argentinan, Frantzian, baina batez ere Argentinan sortu zen, eta hortik edatu zen, iparraldeko fraile batzuk ere bai eraman zuten Argentinara, eta hortik edatu zen, ere bai munduko txapelketetan sartu zuten, eta gaur egun praktikatzen da hemen ere bai, Nafarroan, Gipuzkoan ere bai. Erran nahi dut, modalitate batzuk badutela sorterria, ez da? Erran dugu Fronteriza, Xarea, Erremontea adibidez hemen Nafarroan, ez da? Zestapunta Ameriketan izan zuen sekulako arrakastare bai, erremotea iparraldean mantentzen da, batez ere, eta horra, bakotxa badu bere historia eta bere... Baina lere deitzen zaio euskal pilota hor, gelditzen zait zalantza ez? Mexikon sortzen da dioz Frontenisa, baina sartzen aldugu euskal pilotaren kategorian. Bai, eta onartua dago, onartua dago. Zu Tiburtzio Frontenisaren zalea edo iduritzen zaizu alako sakrilegio moduko bat? Hombre, a ver, sakrilegio ez, erran nahi dut, dena da pilota. Pilota, erabiltzen dela, baina puristet. Zuetzara purista. Bueno, a ver, badire kasu haunitz eta desberdinak eta ez da. Gure kasuan, gehien bat egiten duguna da, edo lantzen duguna da, badarizu modalitate zaharrak, ez da. Eta hortan daude mantentzeko, eta hori, eta badatigu gehienet ez dituztela ezautzen eta ez dutela behinen ikusi. Niri hori ez zait sobera importana. Ignoratzia, edo ez jakitia zer den laxoa edo pasaka edo bote luzea edo errebotea, ez? Niri izorratzen hauela da baztertzia edo konsideratzia edo erratzea hoi ez dela pilota. Ez da? Bakotxat erratzea bakarrik bere modalitatea dela pelota, ez da? Hoi bai dela larria. Eta gaur ezagutu dudan bertze bat, eta nik uste dut azkeneko kapituluetako bat edo izanen dena, frontball. Ez nuen ezagutzen, hor egon naiz begira, eta haizu, irakurtzen nuen, orain izan duela nahiko arrakasta horrek. Bai, frontball nik uste mundu osoan edatua da, da federazioek onartu duten azken
Azken modalitatea, eta honen bai piztu duela sekulako polemika. Baina, ja sartu da txapeletan, erran dugun bezala, eta frontball ez da modalitate berri bat, beti da nik ezautu dugu pareta bakarra, eta pareta horren kontra gomazko pilota batekin aritzea, ez da. Eta zeba polemika hori? Alde batetik pilota delatoz gomazkoa, ez? Batez ere horregatik, ez da. Baina, onartu behar da, mundu osoan beltzenetan, eta New Yorken, eta Puerto Ricon, eta Afrikan, eta haitzen direla. Orduan, ni horretzen naiz, Euskal Pilotate antolatu zuen munduko lehenbiziko txapelketa 1952an Donostian, eta orduko prentsak, ja aipatzen zuen, ja beralaxe sartuko zela pilota olimpiadetan. Hala. Pasatu diren urtean, eta oainiten pilota ez da sartu, eta ez da sartuko ere olimpiadetan dagoen bezala. Baina frontball horrekin dute esperantza hori, olimpiadetan... Arron edatua dagoelako, herrialde handitzetan. Bai, eta claro, olimpiadetan sartzeko estatzen dute, estatizen bat, munduan estatizen bat, eta herrialdetan jokatzea, estatizer. Baduk usteko honek ere bai, eta hau, liburuan jorratzen den bertze kontuetako bat da, nolabait ere pilotak atzean duen puntu material hori, ez? Materialekin zer ikusia duen eta eta honek, aipatzen genuena ez, frontballak, frontenisak eta pixket baduk usteko horrekin, hau da, gaur egun erabiltzen direla bertze material batzuk, ez, industrializatuagoak, plastikoak eta gomak eta bar, baino, bertze garai batean, ez, erabiltzen ziren, larruak, harriak eta bar, eta aipatzen duzu gainera Tiburtzio, horietako ofizio batzuk galtzen ere ari direla. Eta horri garrantzia handia eman diogu liburuari, artisauei, eta tresna hauek nola egiten diren, eskularrua, txisterak, palat, eta bai, zuk erranduzun bezala, batzuk, desagertzeko arriskuan daude, eta batzuk, adibidez, eskularroa dena eskuz egiten da. Eta da, lanbide artesanal bat, nor daki urte batzu pasata, zorionez, gaur baduru eta gainera hanbaztaren bizi den, eta artisau fina, ona, artista, eta, espero dezagun, irautia, ez da. Baina, bai, eta egia da material batzuk aldatu direla, ja ez direla lehena oto eta makinak sartu direla ere bai, tresnak, baina kasu batzutan, kasuntan bezala, lanbide artesanal puruak dira. Eta horri bai eman diogula, gainera arrastitan agertzen da hori honi liburuan artisau bat, ez da, artisau zat. Artisauen garrantzia hori ere bai agertzen dena, ez? Materialitate hori piloten, eskularruen, txisteren atzean dagoena, eta beraz horren atzean dauden pertsonak baitere. Tiburtzio, galdetu nahi nizune akitzeko, bakitau pixka traiziozko galdera dela, hain zuzen ere olako liburu bat egin duen norbaiti, baino zure azkeneko egunean ikusi beharko bazen modalitate guztietako partida bat, zeinena ikusiko zen? Noski, ez da traiziozko galdera, argi da, hor dara manu 50 piko urte, eta horren nibelean, beraz, nit eta bertze batzut ere bai, asteburu ikusten ditugu 3-4 lasoko partida, ez da, bertze modalitateak ere bai gustatzen zaizkit, eta joaten naiz, eta
eskuzko pilota partiari ikustera edo remontea edo, baino ez da dudik. Ez da dudik. Laixoa, ikusiko zuen Tiburtziok eta hon hitzek baitere. Aipatzen zuen gainera, berez komengo nola baitera autoktonoa den, pilota modalitate autoktonoena. Bai, eta batzatu, eta aprobetxatu, aipatzeko, hori dela hilabete bat azizela, han Baztanetan eta Mandarretan, Xebako txapelketa, eta norbait nahi badu ezagutu ikusi edo, aukera derra du, astebururo partidu batzuk ikusteko han Baztan eta Mandarretako plazetan. Asteburu honetan bertan badago partidaren bat? Asteburu honetan bai, badire asteburu. Informazio guztia laxoa.com, horri alde hortan dago, eta hor hartzen da dena. Hortxen, deialdi horrekin utziko dugu gaurkoan, eta berriz ere oroituz, zein den gaur aurkeztu dugun liburu hau, Euskal Pilota Baska, Tiburtzio Arrastoak idatzi duena, eta, bertze batzuekin batera egindako lana nola ez, ilustrazioetan hortxen argazki eder handana bat ere dituelako, eta bi ediziotan, gainera, hauxen nola baitere arruntagoa, eta bertze bat kolekzionisten edo pilota zaleen diren hoientzakoa. Tiburtzio, mil esker handiz, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuei, mil esker. Ikus ditzagun orain Iruña herriko udaletako albisteak. Eguesibarren baratze ekologikoak landatzen hasteko tailer praktikoa eginen dute. Tailerra Eguesibarko udal baratzetan eginen da, bertako lursail bat erabiliz. Bertan, baratze bat martxan jartzeko beharrezkoak diren lan guztiak eginen dira. Eginez ikastea, diote. Iraupena 20 ordukoa izanen da, 9:30 ordu bata eta erdietara, maiatzaren 22-tik 26-ra. Tokia, udal baratze ekologikoak Maristas atzean. Galarko zendean heldu den maiatzaren 20an, Galar zendeako 2023ko Euskararen eguna ospatuko da Subitzan. Egitaraua itxita dagoeneko, iragartze kartelean ikusi daitekenez hortzen duzue webgunean. Ohiturari jarraituz, bazkariak kalderetaekin eginen dira, kuadrilaka eta udalak ogia ardoa, aulkiak eta mailak prestatuko ditu. Parte hartu ahal izateko izena eman behar zaio kontzeju bakoitzeko arduradunari eta txartela erosi 3 eurotan maiatzaren 18 baino lehenago. Eta azkenik Iruñean, errealitate virtuala adinekoen apartamentuak hobetzeko teknologia eta ongizatea uztartzen dituen udal proposamena da hori. Open Lab proiektuaren barruan apartamentuetan bizi diren 15 lagunek teknologia berritzaile hori esperimentatu dute. Bertze berri batean, Juan Jose Martinenea historialariaren 2 hitzaldiak Erdi Aroko burgoen formazioa jorratuko dute Kondestableen. Divulgazio saioen zikloaren parte da, hiriari batasunaren privilegioa eman zitzaionetik 600 urte bete direla ospatzeko. Eta gaurko magazina bukatzeko, Naizenek atera duen bortz sketch motzo horietako batekin, azkeneko laugarrenarekin, oberranta utziko zaituztegu, badakizue, bideo hauetan sexu aniztasuna eta identitatea jorratu dute, eta gaurkoaren izenburua nahasketa batzuk. Aita. Ez da ginen sartu dut? Lur, cariño! Beira zegona politiak aurkitu ditudan. Ama, joder, galdetu sartu aurretik. Ama, komea, lasai, zikusiko da, Jose, arropa hunde urtsi favorez bestela zigurtu iten dia. Venga, Lur, venga! Noentxen! Joe, que presa. Hau basako gustatzen zait. Lur,
Alazneren boda ere prakekin joan behar dezu. Ama, ez da si. Eske gizon bat ematen dezu, lur. Jose, esaiuzu zerbait. Zerbait. Soineko batekin askoz guapa gongo zinake. Ama, baina ez gustatzen soineko jaztea. Mingoagatik behintzat. Ez gantzeko soineko bat zuregatik. Prakekin june balin bat prakekin jungo naiz, eta listo. Ile korte horrek ere, ez du baten launtzen. Gizonezko bat ematen dezu. Tarazon bada horrekin? Zu etxea ba, Ze. etxea ba izango. Ze. Eske galdetzeare gogorra itxe zait. Jose galdutuzuk, Ze. aurrekoan eitzen ginuna. Ze. Hostia, eske benetan, eske notatu itxe zaizu motza zehala askotan. Etxea ba lesbiana izango. Ez ama. Ta bestela de ze? Eske gizona bezala jazten zea beti maitia. Ai, ama, ja bale. Zeratik anaztezu edena. Gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Zatik nazten dugu dana. Aber, zatik nazten dugun dena. Zela dana, zesan gurozu. Ba, dena, sexu identidadea, sexu adierazpena, desiraren orientazio sexuala. Txoin. Aina azkarre esan da neuben astu itxen azta. Zer zabiltza, Tinderren? Ez. Ezea, mutil katxarro baten argazia ikusi dut oantxen. Ez dikiko tila. Zein da? Zet, oza, ez nabil... Venga, esan, Tinderren zabil. Ez, lagun bada. Eakutsi. Ez. Kotila bada. Zer da, lige bat? Bai. Bueno, hortxe gabitz, bai, bai. Bez, adibidez hori. Hori ze? Hori dela desira erotikoaren sexu orientazioa. Zuri adibidez mutila gustatzen zaizkizu. Neri moitzen da guztia. Mira, nahi behin batek galdetzeko aber neskak edo mutila gustatzen zaizkidan, galdetu zidan. Da, zuze identidade sexualetakoa zea. Benetan? Benetan. Eske batzuk sexu hitza entzuten dute eta ja dena lotzen dute larrua jotzearekin. Ja te digo. Ta ez da inzaila desberdintzia, ez da? Ez? A ber, sexu identidadea da, norbera zer den. Edo neska den, edo mutila den. Edo ez neska, ez mutil. Hori da. Eta sexu adierazpena da, zuk adierazteko daukutun modua, portaerak, zaletasunak... Hori da. Adibidez, Aitorri, azkazala margotzea gustatzen zaio. Eta ja, horregatik mundu guztiak pentsatzen du marikoia dela. Bueno, eske azkazalak margotzia askontzat, nesken kontua edo marikoien kontua da. Egia da. Mama mia. Bitu, niri adidez mutila gustatzen jat. Baina azkazalak margotzia baitxat bape gustatzen. Dezeroso ikaga zikinak moduan daukatela iruditzen jat. Bueno, supustela ganeko zikinak ematen Bueno, jozu. txotxola! Bitu, hori adibidez, sexu adierazpen bada. Zer, azkazala zikinak eramatea? Ez, hombre, margotzia. Bueno, azkazala zikinak eramatea ere bai. Bueno, igual bai. Baina kontua da, azkazalak margotziak esan gure dauen gauza bakarra da... Azkazala margotzea gustatzen zaizula. Hoxe Punto. bera, jazta. Eske zer den, Gauza batzuk neskenak direla eta beste batzuk mutilenak direla esatea. Etiketak. Ba, eta hori, neska eta mutil zer den jakiteko handik emeste kristo daudenean. Eta ez da inzaila. Osa, galdetu bakoitzai zer dan, eta erantzuten dutzuna, ba, jazta, hoxe da. Ja, baina batzuk genitalekin... Ui, genitalak. Ui, genitalak. Gentia genitalekin zoratu itxen da. Azten dianean. Ez eske, honek potota dauka eta honek zakila dauka orduan, ara, eske identidade sexuala ez da hola genitaletan. Betxu, nik behin honen arira bate kontaun usten. Imaginau, tipo batek, zakila daukon tipo batek, kotxe istripua daukola, eta bapatian istripu hortan, raust! Zakila galtzen dauela. Mutila izaten jarraitzen dago, ez da? Ze ona. Osa, ze ona istripuarena ez, azalpena. Eskerrak. Bueno, ba, nik uste dut azaldu dauela esplikau biharreko guztia, ez da? Bai, a ber, sexu identitatea da, zu nor zaren. Hoi da. Sexu adierazpena da, zure adierazteko moduak, zaletasunak, portaerak, eta desiraren sexu orientazioa da, zenek jartzen zaren, pikirri. Hoxe da. Ente dituta. Bai, guztiz. Venga, ekutsi arrazkia. Ekutsi. Ezet, a ber. Hostia, oso ona da, Bueno. Bera, neska dauketelako, bestela zenbaki eskatuko nizuke. Ni nabil joan honekin, Zentzu erdana zuretzatela. Venga. Nahasketa batzuk. Ez ditzagun nahaz, genitalak, sexu identitatea, sexu adierazpena eta desira erotikoaren sexu orientazioa. Da,
Zuze identitate sexualetakoa zea. Benetan? Benetan. Ni nintzen, geho. Vale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.